Bermeoko udalak, herritarrek 2019. Urterako aurrekontuetan parte hartzeko hitzordua jarri zuen abenduaren 15ean, zapatuan 11etatik 12 erdietara Bermeoko kulturetxean gaztelekun hainbeste gai ikutu ziren. Ekimen honetan, udalak herritarrei aurkezpena egin die 2019. Urterako proposatzen dituen proiektuak eta aurrekontuak aurkeztuz. Herritarrek ere euren ekarpenak egin zituzten. Eta lehen sarreran eskatu da zuie kontaktue, ba bueno, ba hemen aportazio ukitzen zuienari erantzun ahal izateko be bai, bueno, ba zetak geratu den edo zela sartu du, edo zela edo liburu moduen zer sartu du edo vale? Orduan bueno, honek esan da gero, ordu terdiko saiotzu betaku aurreikusitze, ia noiz zela demontzen dozun, eta gero zapatunetan hainbet gauze dauze lez be bai, ba, bakotzak azokara juteko edo beste hitzeko, bakotzak inbida guen haitzeko amabiltzer dizitako kalinoz, bale? Bale, orduan aurrekontuek plantieten duzenak datorren urterako, 2019-ko, diez, azken urtietan, ba, nio nahi dituten 2011-etik ona edo ze aurrekontu hasi bilgaran, azken urtietan okintzun aurrekontu importantiena da, kopurue. Ez dakit, zen duk zentzun dut egiten. Bai. Bakatu, papetxu lan dugu. Bai, bai. Papela eta igual bera, gero, igual. Hau ego, ez dena da nada, la, batzen bat egure bala, gero papelien zui bete emozide, problema baina, eh? Vale, orduen, esaten hauen, 2019-eko aurre ikusten dugun aurrekontu edala azken urtietako kopuru handizena. Hau dator, sarrerak, sarrera gehiago aurre ikusten dugu zelako. Sarrera gehiago aurre ikusten dugu batez du udalkuntzatik. Udalkuntza da, udalak finantzizeteko dakun fondo bat, reparto batetik atorrena, instituzioz bat zinen hartin ditzen den reparto batetik, eta udalerri honen dakosan baldintza batzuk haitzik, tokatik asku ekiz. Aurten, esan dozkuiena, 2019-eko tokaten dazkune da, 10 milioi zireun dugu eta 6 milioi. Igez esan dozkuiena da, 9 milioi eta 9. Eta azkanin etorri dazkune igaz da, 10-13. Osa, azikera baten, ingresako dauena aldundizek horren arabera emoten zuie diro bat, aurreratuten zuie diro bat, gero espada ingresa pentsa izan dauena itzuliera nintzen zuie, hori da azken urtietan okintzune adidez ba, bueno, arazo bat edo ba, diru sarrera batzuk eskontaten zule, bai, gero kendu nintzen zuie lasati bet, eta en cambio azken urtietan baia positibo hau da emaitza azikera baten aurre ikusi nintu dena baino. Aurre gaitzik, 2018 zen, 9 eta 9 urtegaz hasi ginen lehela aurrekontu bete urte bat gestionaten, eta gero ba, emaitza horiet hori dut. Amar da irure dut. Alain da guztire ikusten duzu, ba, bueno, ba, aurten amar da zirenko diru sarrera bat. Eta diru sarrera hau importantia da udalantzako, enzegide ikusko zuen moduen, diru sarrera guztiz den artien, udalkuntzakue, ba, pisoan bizetakoa.